Ibai Alzaganaz, Mungiko EH Bilduko kide eta zinegotzienaz. Abenduko osoko bilkuran 2008ko aurrekontuetaz eztabaidatu behar izan gendun, eta EH Bilduren jarrera jasotako aurrekontu proposamenaren aurka bozkatzea izen zan. Osoko bilkura baino hilebete lehenago jaso genduen gobernu taldearen aldetik aurrekontu proposamena, eta hilebetez aurrekontu proposamen hori aztertzen ibili gara. Gure eseskoa esan esesko automatiko bat izan edo esan eseskoa gaitik. Azken baten aurrekontue ariketa kontable bat dan arren, horren atzetik badauz politikak, badauz erabakiek eta badauz lehentasunek, eta azken baten aurrekontuek isladatzen dabe herri eredu zehatz bat edo gauzak egiteko modu zehatz bat. Guk azken baten bestelako herri eredu bat defendatzen dugu, beste lehentasun batzuk dekoguz eta beste erabaki batzuk hartuko genduzen. Beraz, gure eseskoa 10 arrazoietan laburbildu gendun, ez dire bakarrik aurrekontuen aurkako 10 arrazoi, baizik eta badirela gauzak beste modu batera egiteko 10era. Alde batetik, oraintzu udal tasa eta zergak onartuek izan ziren, guk udal tasa eta zergetan hainbat proposamen zehatz egin genduzen, eta euretako batzuk aztertzen ari dire. Edozein kasuten, ondino guk egindako proposamen horrek ez dire praktikara eroan, eta udal tasa eta zergak badire aurrekontuen diru-sarreretan zati garrantzitsu bat. Beste alde batetik, gogoratuko duzue agintaldi hasieran bai, EH Bildutik proposamen bat egin gendule eta emendakinek aurkeztu genduzela, bai alkate orde zein oposizioko zinegotzien soldatak egokitzeko, eta baita bai talde politikoek eta liberatu barik gauzen zinegotzio jasotzen dugu zen asignazio ekonomikoak bere horretan mantentzeko eta planteatzen ziren kontzeptu barri batzuk onartzeko. Gure emendakinek ez ziren onartuek izen, eta horren ondorioz kalkulo batzuk ataratzen saiatu ginen eta ikusten gendun urtean gitxienez oinartekoak baino 64.000 euro gehiago bideratu beharko zirela bakarrik horretara. Eta aldiz, EH Bildutik egiten genduen proposamenagaz, ikusten dugune da, eukiko genduzela 115.000 euro gehiago gitxienez urtean beste kontu batzutan gaztetako. Beste alde batetik, badau udalak modu iraunkorreta jarraituen eskaini behar dauzen zerbitzuen kontue. Hain zuzen be, hor badauz batzuk edo potoloenak aipatzearren, badauz zerbitzu guztiz beharrezko batzuk, kasu guztietan azpikontratatute dauzenak enpresa pribatuekaz. Hordeko gu adibidez, kale garbiketen zerbitzue, 2 milioi euroko kontratu bat suposatzen dauena, badauz bai kirol zerbitzuek, azpikontratatute enpresa pribatu bategaz, 1,3 milioi suposatzen dauena. Udal eraikinen garbiketak 990.000 euroko kontratu suposatzen dau. Zabor bilketa eta kudeaketa kontratu potolo bat da, 970.000 euro suposatzen dauzena, edo laldeko kudeaketa 110.000 euro direna. Batzuk aipatzearren baino ez da, baina horrazken baten langilego kualifikatu bat badau, kasu askotan udalak inbertsioak egin dedekoz, bai azpiegituratan, materialetan, makinerietan. Gure jarrera kasu hauetan publifikazioaren aldekoa da, udalak zuzenean eskaini deiela zerbitzu hori. Gure ustez, hau da modue, bai zerbitzuaren kalidadea, bai langileen perfile, zein langileen lan baldintza duinek bermatzeko. Guk gure duguna da, hemen publifikazioaren eztabaida hori zabaltzea eta benetan aztertzea sakon eta serio zerbitzu horrek azpikontratatzeak ze onura dakarren, bai ekonomikoki, bai zerbitzuaren kalidadean eta aipatu dugu zen beste hainbat kontutan. Beste puntu garrantzitsu bat gizarte zerbitzuena izango zan. Azken baten aurrekontua urterik urtera igotzen doa apurke, baina ikusten dugu gizarte zerbitzuetara bideratzen den diru kopurua bardina dala urterik urtera, mantendu egiten dala. Ez dago murrizketarik, baina aurrekontu osoa gora doan enean gizarte zerbitzuetara bideratzen den partida bardina bada, proportzionalki gizarte zerbitzuetako aportazio hori gero eta txikiagoa izango da portzentualki edo esan dugun moduen proportzioan, aurrekontu osoagaz proportzioan. 2020rako guztire bai mankomunidaderako hor kudeatzen baitire gizarte zerbitzuek, zein gizarte ekintzako arlorako bideratzen dire 1.118.000 euro inguru. Beti esaten da mungian behar dauen inor ez dala geratuko laguntza barik, baina errealidadea edo datuek esaten dabena da mungiako gizarte zerbitzuetara bideratzen den diru horrek hurbiltzen gaituela gehiago pobrezi eredu batera, bikaintasun eredu batera baino.
Badau gizarte zerbitzuetako zuzendarien erakunde bat, urtero txosten bat kaleratzen dagoena, eta hor marketan diren irizpideen arabera, herri bateko gizarte zerbitzuek bikaintasun eredu batera hurbiltzeko behar dabe biztanleko gitxienez 100 euroko inbertsio bat egitea, urterik urtera gizarte zerbitzuetara bideratzen den diru partida hori handitzen joatea, eta aurrekontu osoaren 10% bat gitxienez horretara bideratzea. Mungiako kasue oso bestelakoa da, guk egin dugu zen kalkuluen arabera, herritar bakotxerako 63 euro inguru bideratzen dire, eta horrek suposatzen dago aurrekontu osoaren 5,4 bat gitxi gora bera. Gizarte ekintzako arloagaz lotute beste gai garrantzitsu bat egongo zan, berdintasunarena hain zuzen be. Gizarte zerbitzuekaz gertatzen den moduen, berdintasunera bideratutako diru partida mantendu egiten da, baina gure ustez inbertsio handiagoa egin beharko zan. Udala badabil lantzen berdintasun plan oso ambizioso bat, eta gure ustez horrek beharko dauz baliabideak, eta hori inbertsioan edo aurrekontuan be isladatute ikusi beharko zan. Horrez gain, berdintasun teknikaria 175 dago kontratatute, eta gure ustez momentu era 100 kontratatzeko beharrizena badaulako. Aurrekontuen gastuen atalean badau zati oso garrantzitsu bat dela inbertsioena. Inbertsioak aurreko urteko aurrekontuekaz konparatu ezkero jasan dabe 642.000 euroko berakada bat, eta hori da, hain zuzen be, lehentasun modure jarri dalako kirol zerbitzuena. Esleipen barri bat egin zan, kontraktu barri bat egin zan, eta lehen aipatu dugun moduen, zerbitzue handitu denez, orain 1.300.000 euroko zerbitzue da azpi kontratatute. Baina horrek eragin zuzena eduki dau inbertsioen natalean, eta pasagara 2019 aurrekontu osoaren 7,8 bat inbertsioetara bideratzetik 4,5 bat bideratzera 2020rako. Ez dago esan gure, ez danik inbertsiorik egingo. Baina ez datoz aurrekontuetan islatute, beraz, badakigu udal gobernuek, badeko zela herri honentzako estrategikoak izen aldiren hainbat proiektu buruen, baina aurrekontuetan islarik ez dekien bitartean, guk ez dakigu nos egingo diren, zeintzuk izango diren, eta bar. Inbertsioen atal honegaz lotute, badaude bai, azkeneko urteetan egindan aurrekontu parte hartzaileen ariketa hori, asmoa sana, aurrera egiten gendu neinean, aurrekontu parte hartzaileen ariketa horretara bideratutako dirue egotea isladatute inbertsioen atal honetan. Baina 2020rako aurrekontu proposamenean bebai, aurrekontu parte hartzaileen partidarik ez da aurreikusten, ez behintzat inbertsioen atalean. Bai egingo da aurrekontu parte hartzaileen ariketa eta remanenteko dirue erabiliko da horretarako, baina aurrekontuetan ez da horren isladarik inbertsioen ataletik kanpo geratu behar izan dalako beste behin. Badau 10.000 euroko diru aprovisionamendu bat bebai mungia beharrean erako. Urtero 20.000 euroko diru aprovisionamendua egiten izen da, eta oingo honetan 10.000koa bakarrik planteatzen da. Guk planteatzen dugune da, edo behingoz aktibidaderik esteko mungia beharrean hau desegitea, edo bestela sortu zan horretarako erabiltzea, eta kasu honetan alokairu sozialera bideratutako etxebizitzak eraikitzeko erabiltzea. Azken baten ez da diru asko globalean, baina honek suposatzen dagoena da 10.000 euro horrek blokeatuta dauzela beste zertan gastatzeko, eta mungia beharrean honegaz gertatzen den moduen, beste diru partida batzukaz bebai gertatu alda. Benetan espadau horren atzetik proiekturik edo asmorik gauza zehatzetan gaztetako gabiz diru bat blokeatzen beste zozetan erabili beharrean. Azken baten, lehentasun kontrajarriek ikusten dugu aurkeztu jakun aurrekontu proposamena eta guk defendatuko gendunaren artean. Jaso dugun aurrekontu proposamenean lehentasun argie kirol zerbitzuek zabaltzea da, eta horretara joan da bideratute diru kopuru handi bat. Horren aurrean guk bestelako lehentasun eta beharrizen batzuk be ikusten dugu, esaterako inbertsioak egitea alokairu soziala bultzatzeko, lehen aipatu dugun moduen gizarte zerbitzuetara egiten dugun ekarpena handitzeko, berdintasunean inbertsio handiagoak egiteko, edo euskararen normalkuntza lortzeko bidean gure ustez oso garrantzitsu edan euskara ikasteko doakotasune bultzatzen hasteko inbertsioak egitea. Honek izango ziren batzuk aipatzearren Bildutik ikusten dugu zen lehentasun potolo batzuk. Eta bukatzeko azken arrazoi modure egongo zen aurrekontuek bere osotasunean lantzeko dauen prozedura. Egi esan, aurrekontu proposamena jaso, hori modu serio eta sakon baten aztertu, egon aldiren zalantzak argitu,
eta proposamen barriek lantzeko hilabeteko epea oso labur geratzen da. Baldintza asko dauz eragiten dabenak hau lan izetea. Eta horregaitik ukuste dugu oso garrantzitsu edala martxo, apirila buelta horretan, aurreko urteko kontuek ja itxite dauzenean, dauen gerakin edo remanentea zein da argi geratzen danean, eta egon diren gastuek eta guztiz itxita dauzenean, eta ariketa kontable hori ja bukatuta dauenean, garrantzitsu edala ja urrengo urteko aurrekontuetaz berbetan hastea. Aurrekontuetaz baino garrantzitsu edala egonaldiren proiektu estrategikoetaz berba egiten hastea indar politiko desbardinekaz, eta hor benetan jasotzea eta holako ariketa ireki bat egitea ideia desbardinek eztabaidatzeko eta zer egin aldan ikusteko. Hor bai izango zalako posible denpora gehiagugaz adostasunetara heltzea, eta gero ikusten danean benetan ze aurre ikuspen egiten dan eta ze diru sarreragaz konta aldan, horren arabera egiten dalako gastuen diseinua, zeo zela punto batzuk adostute edo komunean jarrite egon aldirelako. Hori da guk defendatzen dugun bidea, eta ondorioz hurrengo urteetan ideia honen arabera egingo dugu lan eta landuko dugu aurrekontuek.